2016an, Euskal Herriko gainerako zenbait herrirekin batera, herri galdeketa baten eragile izan nahi genuke. Eragilea soilik, herri galdeketa bat, herriak berak elkarlanean eta demokratikoki gauzatutakoa izan behar duela uste dugulako. Hortaz, pausoz pauso, hasi xume batetik zuaitz sendo bat osatzera iritsi nahi genuke, 3 fase hauen bidez. Lehenengo fasean, erein. Herri galdeketaren lehen pausoak emango ditu. Guztioko har gaitezen 75.000 biztanleko herri bat osatzen dugula. Eta gure etorkizuna libreki erabakitzeko eskubidea badaukagula. Hortaz, herri galdeketa posible izan dadin, fase honetan beharrezkoa izango da Debagoieneko eta Aramaioko 75.000 biztanleen 10% baino gehiagoren sinadura lortzea. Bigarren fasea, loratu. Herriz herri, auzoz auzo loratu egin nahi dugu erabakitze eskubidearen aldeko atxikimendua. Galdeketak gure bailararen egunerokotasunean presentzia izan dezan eragingo dugu, hainbat ekintza eta egitasmoren bidez. Aldi berean, herri galdeketa gauzatu ahal izateko beharrezko antolaketa jarriko dugu martxan. Eta 3. fasean, guzta jaso. Ereindakoaren emaitzak jasotzeko eguna izango da. Herri galdeketaren eguna. 16 urte edo gehiago dituzten eta aipatutako esparruan erroldatuta dauden herritarri guztiek izango dute parte hartzeko aukera. Erain Debagoienaren lorpenik handiena, ahalik eta parte hartzerik handiena lortzea izango da, ez emaitza. Eguna eta galdera, honako hauek izango direla adostu da. 2016ko ekainaren 12, igandea. Eta galdera, honakoa. Nahi alduzu izan Euskal Estatu independiente bateko herritar?